Familia santua, maitasun bimisi moie. Horre begiratzea garoazan itxaropena, janguikoaren maitasunetik sortzen da. Ez da maitasun abstraktoa, ideietan oinarritatukoa. Bere seme Jesusengan agertzen dana baino. Jangoek duku maitasun hain handia da, seme zabala deitzen gaitu. Daukagunen hau da bizi emon deuskuen gurasoen maitasunean. Egia bihurtzen da, jangoikoaren maitasunetik sortutakoa gara. Bizia emon deuzkun maitasuna, ez dago egundoko hainduitasun hori gaindituko dauan ezer. Maitasuna gurasoen gandik gehatorku eta baita ingururen gaindik eta danon etxea da mundutik. Danon artean, biziaren miraria eten barik azarra zoten dugu. Bizia jasotzen dugu eta bestei eta danon adan etxeari emonez azarra zoten. Bizia emon geinke. Bizia jasoteare gehiago bizia fisiko, sozial, solidarioa, emoteko gaitasuna, haunditasuna da. Ez da norberaren ekintza hutza, bada hundiagoa da maitasuna gaitu eta bultzatu egiten gaituana. Haunditasun hori jaso egiten dugu, hain zuzen be, maitasunez alkartutako gurasoen gandik. Gaur, Nazareteko familia santoen jarri gura dugu arreta. Jainkoak, eskatutakoa maitasun eta askatasunez egiteko erakutsi eben, eskaintza eta prestatasuna autortuz. Seme alabok beste batzuen guraso izan gaitek eta hau bedeinkapena da. Idaztunean entzuten dugunez, amak semea eskatu utzan jaunari eta jangoikoak emon egin utzan. Honek eskerona eta doakotasuna eragiten dau. Gutako bakotza, biziaren sortzailea, zaintzaile, eusle eta eragile eginez, bizia jaso eta banatu egiten da. Maitasuna gandik, jangoikoaren seme eta alaba gara eta guraso. Bizia jaso dugu, beraz eta bizia emotea da gukigu. Eta etxaropenez bizi eta azten gara. Jainkoak eskatutako guztia emoten duzku, eta Jesus maitatzera eta elkar maitatze bultzatzen gaitu, ez behartu. Bultzatzen gaitu, baina beharturik ez. Nazareteko familiari begira. Familia batua maitasunez eratutakoa euren herri eta erligionioko familia hundiaren barruan dagoana. Bat egite jai eta ohitura ospatzen dietuana. Eta arduratuta eta burbuiraik ez. Talde itxerik ireketasuna eta hartu emona baino. Jakituria eta graziaren hasia. Jainkoaren eta gizakien aurrean. Egia da, familia aldatuz doana eta eralduak desberdina diraina baina. Fedunok, Jesusen familiari begiratu eta maitasuna, bizikidetza, ospakizuna, ardura, errespetua, esanokeotasuna ikusi geinkez. Azken baten, eredu doguz eta oinarri horrek ez dira sekula aldatzen. Hoi jainko, egiazko bizi eredu emon dizkuzu familia santuan. Egizuen bera izan da iguzala, gure familitin be, haren hartu emon eta maitasun berberak. Betiko zoriona izan daigun zeruetako zeuretzean. Otoitzonetan bizitza proposamen bat aurkitzen dugu. Familia batena, egunerokotasunarena. Santutasun bidea ez da gure egunerokotasunetik kanpo dagoen zehozen. Gure berezkoagoa da. Danok egin behar dugun eguneroko bidean aurkitzen da. Ondasun adibidea horregatik eskatzen dutxago janari emon deiguzala birtuteak eta maitasuna. Egun batean, zeruko etxera iristeko. Horregatik, guztigaitik familia etxeko eleizagi zaitatzen da. Eta bertatik eraiki behar duguz, Kristoren jarraitzaileak munduan. Bakezko pari hau, zeuri eskentzean jauna, apal eskatzen dutzu, jangoikoaren ama Birjinaren eta Jose Santuaren otoitzari esker, gure familiak bizita itezela sendo, zure adizkideatasunean eta bakean. Otoitzonetan eukaristia ospatzeko aukeria emoten duzkuen sorkuntzaren ondoriozko espiazio. Ogitar dagoaren sakrifizioa eskaintzean dugu. Bake sakrifizio esaten da euskarazko otoitzan. Eta gaurko jai honetan, gure familien grazian eta bakean irango da. Familia santuaren trukearen bitartez, hobeto esan da. Haien ereduaren bitartez. Baina edo norengan, Kristoren gandik etorri eta sortzen direnengan izan ezik.
Jainko gizon eginak danan berriztaten dauan jamonaldiko bigarren prefazioa. Gaur ospatzen dugun misterio jai honetan, Kristo jauna, jainkozko izaeran ikus ezina dana, gure izaeran agertu da, eta gizaldi guztiak baino lehen sortua, izaldi baten izaten hasi. Josiak ziren guztiak beragan jasorik. Diran guztian eure betean barriro sartzeko, eta galduagoan gizakia zeruetako horreinora barriz erakartzeko. Gaurandiko prefazionen izenburua gizakundearen uniberso zahar barritzea da. Izan be, gaur ospatzen dugun misterioan, non Kristo bere jainkozko izatea itxibarik gure artean agirtzen dan, aditzan, berba esanak gure izaera hartzen dau. Generazioen liburuatik eta lehenengo San Juanen epistolatik edo San Juanen ebangeliotik ikusten dugu. Sortu eta bergeban guztia eta jauz izan guztia beregan hartzen dauan bidie da. Kristok unibertsoa zaharbarretzen dau, eta zaharbarretxe horretan zati nagusia gutako bakotzari zeroetako bidea erakustea da. Jakini jainkoan errukian pekatua baino asko handiagoa dela. San Paulok dino pekatua ugari izan santokian, grazia gainditu ebala eta jankoaren grazi hori da zeroetako bidea erakustera datorkiguna. Aita guzti zonbera, sakramentoren bidez indarbarritu gaituzunok, bizi gaitezela familia santoen antzera. Lurrenetako nekien ondoren, beragaz batera betiko zorena lortu daigun. Eukaristia maitzeko, jaunari eskatzen daitzago bere sakramentoetatik datorkigun barrikuntzak. Familia santoren imitazioa eroan gaizan. Era guztietako momentuak izan ebasan familia hori onak, ezain onak, txarrak, eta ziur bakotasuna handikoak, baina jangoikoaren borondatea bilatzen eben, eta baita jakiten jangoikoaren baitasuna baiekaz egon zala. Dagoala eta egongo dala. Aste hona izan, ja urte barri honeuki, eta saietuko gara urte barriko bideoa egin. Ez dakit lortuko doan ala ez, baina saietuko naz.